Arratsaldeon ikusle, zer moduz, ongi etorri, bertan berri albistegira, bi hilabete faltan egon eta gero, hemen txago de berriz ere albistegiekin azteko pres. Gaur, iraiak bortz, astelena, hau esi dira gaurko egunak utzizkegun titular nagusiak. Foruzaingoko 30 buruk dimititu dute soldata jaitsi dietelako. Maria Jose Beamont Barne kontseilariaren esanetan gobernuak ez du txantaiarik onartuko. Sanferminetako bortxaketagatik auzipetuek diote errugabeak direla. Sexu erasoen aurka egiteagatik Jaizkibel konpainaren saria jaso du Joseba Siron Iruñeko alkateak. Istiluak izan dira Etxarriaran azen preso gaixuen aldeko mobilizazioan. Iruñeko turismo bulegoak iaz baino 15% lagun gehiago jaso ditu. Langabeziak 1,8% egin du bera abuztuan. AEK 101 afektiboa lelopean abiatu du AEKak matrikulazio kanpaina. Astelen honetako albistekin hasteko Foruzaingoaren 30 buruzagik dimisioa eman dute Nafarroako polizia lege berriaren aurka daudelako. Araudi berriaren arabera, urritik antzinera, soldata eta ordutegian aldaketak izango dituzte Foruzainek. Foruzaingoaren 30 buruzagik dimisioa eman dute Nafarroako polizia lege berriaren aurka daudelako. Hiru dira dimisioa eman ez duten goi kargu bakarrak, komisario nagusia, komisario bat eta bitarteko inspektore bat. Nafarroako polizia lege berriak ekarriko dituen soldata eta ordutegi aldaketak dira dimisio hauen guztien atzean dauden arrazoiak. Juantxo Zabaltza Foruzaingoaren elkarte profesionaloko presidenteak azaldu duenez. Araudi berria joan den legegintzaldian onartu zuen Nafarroako parlamentuak eta urriaren batean sartuko da indarrean. Alabaina, aurretik, Nafarroako gobernuak lege berria abian jartzeko dekretua onartu beharko du. Araudiaren zirriborroa aintzat hartuta, 256 poliziri jaitsiko diete soldata, 700 bati berriz igo. Eta albiste honekin lotuta, Maria Jose Beamont Barne kontseilariak esan du, gobernuak ez duela txantaiarik onartuko eta legea bete egin behar dela. Maria Jose Beamont Barne kontseilariak esan du Nafarroako gobernuak ez duela txantaiarik onartuko eta legea bete egin behar dela, kontrakoa prebarikazioa litzatekelako. Foruzaingoaren araudian dimisioak aintzat hartzen ez direla zehaztu du eta beraz lasaitasunerako mezua igorri du. Aipatu buruzagiek arduraz jokatuko dutela eta herritarren segurtasunerako zerbitzua bermatuta egongo dela ziur agertu da. Kontseilariak agerraldia egin du Foruzaingoaren 30 buruzagi eta arduradunek dimisio eman dutela jakin ostean. Eta bertzekontu batekin jarraituko dugu aurrera, Sanferminetako bortxaketagatik auzipetuek diote errugabeak direla. Pasaden Iruñeko Sanferminetan 18 urteko neskato bat taldean bortxatzea leporatuta, kartzeleratutako 5 gazte andaluziarrek epaitegian deklaratu dute eta guztiz errugabe direla adierazi dute. Neska bortxatzeagatik atxilotu eta auzipetutako bat Guardia Zibila da eta beste bat militarra. Agustin Martinez auzipetu baten abokatuak adierazi du Sanferminetako bortxaketa baimendutako erlazioa izan zela, abokatuaren ustez auzipetuak guztiz errugabeak dira. Beren deklarazioek erabateko koherentzia dutela azpimarratu du eta gizonak sufritzen ari direla ere izan du gogoan. Lau orduz deklaratu dute 5 auzipetuek kartzeletik bideokonferentziaz. Izan ere, horietako 3 Iruñean kartzeleratu zituzten, Guardia Zibila Logroñon funtzionarentzako espetxe batean eta militarraldiz Alcalá de Henaresen armadako kide izateagatik. Uztailaren 7an Sanferminetan emakume bat bortxatu, grabatu eta sakelekoa lapurtu zioten 5 gizonek, inori konta ez ziezaion. Hori dela medio 5 sexu eraso egitea leporatuta prozesatuko dituzte orain ustezko 5 erasotzaileak, bai eta lapurreta egotzita ere. Frogek argi uzten dute magistratuaren irudiko bortxatzeaz gain gizonek biktimari barre egin ziotela, alaber grabatzea bera irain gaineratu bat dela azpimarratu du epaileak. Sexu erasoen aurka egiteagatik Jaizkibel konpainaren saria jaso du Joseba Siron Iruñeko alkateak. Hondarribiko udalerriak Iruña saritu du Sanferminetan izandako eraso sexisten aurkako kanpainagatik. Gizarte zuzenago baten alde duela 20 urte lanean dabilen Jaizkibel konpainak emandu saria Hondarribia berdintasunaren hiria izeneko golardoa hain zuzen ere.
Joseba Siron Iruñeko alkateak jaso du saria larun bat arratsalde honetan, Jaizkibelgo Musika Eskolan, Iruñeko udalako ohar baten bidez jakinarazi duenez. Emakumezkoen eta gizonezkoen arteko parekotasuna sustatzen duten lagunak saritzen ditu golardo horrek, epaimaikideek erabakita aurtengo saria Iruñeko hiriari eman diote Sanferminetako jaietan izandako eraso sexisten aurka erakutsitako jarrera sozial irmoagatik. Epaimaiak gaineratu duenez, erantzun hori eredugarria izan da beste udalerrietako jaietarako. Eraso sexistarik gabeko jaien aldeko kanpaina abiatu zuen Iruñeko udalak aurtengo Sanferminetan, eraso horiek salatzera herritarrak animatzeko asmoz. Horretarako informazio guna jarri zuen udaletxak Gaztelu plazan eta eraso sexisten gainean informatzeko liburuxkak argitaratu zituen. Eta istiluak izan dira Etxarri Aranatzen, preso gaixoen alde larun batean egindako mobilizazioan. Espainiako gobernuko ordezkaritzak debekatua zuen mobilizazio hau. Larun bat honetan Etxarri Aranatzen preso gaixoen alde deitutako manifestazioa egiten saiatu dira Amnistia eta Askatasuna, ATA, kolektiboko kideak, Espainiako gobernuko ordezkaritzak martxa hori debekatuarren. Gauzak horrela aurreikusi baino orduete beranduago abiatu zuten martxa. Orduan, Guardia Zibilak esku hartu zuen eta bertan bildutako manifestariak sakabanatzen aritu zen kepotoak eta pilotakadak jaurtita. Liskarrek tentsiuneak eragin zituzten. Istiluak jaso eta ordu batzuetara Guardia Zibilak udalerrian jarraitzen zuen. Espainiako gobernuko ordezkaritzak ez zuen manifestazio egiteko baimenik eman. Debekua gorabera martxaren antolatzaileek elegita jarri zuten eta deialdiari eutsi zioten. Iruñako turismo bulegoak 60.000 pertsone inguru hartu ditu uztaila eta abuztuan, iaz baino 15% gehiago. 60.909 pertsona hartu ditu uztailan eta abuztuan. Horietatik 164 Espainiako estatukoak dira, 136 atzerriko gainontzeko herrialdetakoak. Hiru dira Iruñak uda honetan izan duen bisitarien gorakada saltzeko gakoak, udaleko ordezkariek azaldu dutenez. Lehenik, eskaintza kulturala eta turistikoa Arresetako jaialdian bateratu izana, kalitatezko pakete erakargarri bakar batean. Bigarrenik, beste eskaintza pribatu eta sektorarekin sortu diren sinergiak, alde zarreko eta zabalguneko ostalariek eta merkatariek martxan jarritakoak kasu. Eta azkenik, alde zaurretik existitzen ziren eskaintzak berritzea, iruindarrak zein bisitariak erakartzen jarraitzen baitute. Langabeziak 1,8% egin du bera Nafarroan. 707 lagun gehiago egon dira lanean abuztuan, ala, 28.889 Nafar egon dira puntatuta lan zerbitzuan, iaz baino 2.868 gutxiago. Iazko datuak hobetu dituzte beraz aurtengo abuztuko datuek. Are hobeagoa da emaitza 2015ko datuak aintzat hartuta, orduan 2.868 pertsona gehiago zeuden langabezian, orain 6,87% egin du bera. AEK 101 afektiboa lelopean abiatu du AEKak matrikulazio kanpaina. Ingurukoekin harremanetan jartzea da euskara ikasteko arrazoi nagusia AEKaren arabera. Horregatik euskara ikasteko modu afektiboa eta efektiboa eskaintzen dituela azaldu du. Izan ere euskara ikasteko bigarren arrazoi nagusia lan egoera eta kurrikuluma hobetzea da. Izen emateko epea prozesu hotz eta mekanikoa izan daiteken arren, AEKarentzat gizarte eraldatzen jarraitzeko une garrantzitsuenetako bat dela azpimarratu dute. Ez da izen emate hutsa ekintza sozial garrantzitsua baizik. Gogoratu dutenez erakunde askok diru laguntzak ematen dituzte euskara ikasteko. Horien artean aipatzeko urrats berriak eman dituzten Bizkaiko Aldundia, Arabako Aldundia eta Iruñako udala. Hauxe izan da dena gaurkoz. Bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde on ona izan. Orain eguraldiaren iragarpenarekin utziko zaituztegu eta gu bihar arratsaldeko 3tik antzinera hementxe. Iruñari dagokionez goizean lanbroa eta lainoa nagusi. Goizean zerua tarteka hodeitsu agertuko da goiodei batzuekin, baina gero garbitzera egingo du pixkanaka. Iparraizea ibiliko da arratsaldean bolada gogorragoekin eta temperatura jaitsiko da. Baztanaldean goizean lanbroa eta lainoa, zerua tarteka hodeitsu agertuko da goiodei batzuekin, baina pixkanaka garbitzera egingo du, baliteke noizbehinka lanbrotsu egotea edo behodei batzuk agertzea ere eta iparraizea nagusituko da. Temperatura maksimoetan ez da aldaketarik emango edo gutxi jaitsiko dira.
Nafarroari dagokionez, gaur eguraldi ederrarekin jarraituko dugu, zeruan goiodeiak agertuko dira batez ere egunaren lehen partean eta orduak aurrera joan ahala desagertuz joango dira. Beraz, giro eguzkitsua izpide. Temperatura apur bat jitsiko da bereziki erdialdean eta hegoaldean eta bertan 30 graduren bueltan geldituko dira termometroak. Bihar, asteartean, eguzkia jaun eta jabe izango da, goizean goiz behelainoa sortu daiteke, baina orokorrean egun eguzkitsua mantenduko da. Temperatura igo egingo da berriz ere, 30 eta 35 graduen artean kokatuz. Etzirako, asteazkenean, hegoaizearen eraginez temperatura gehiago igo egingo da, baina arratsalderako aldaketa espero da. Haizea hego eta hego ekialdetik etorriko da eta zerua urdin egongo da, ondorioz termometroak asko igoko dira. Baina arratsaldean haizea mendebaldera aldatu daiteke eta ondorioz temperatura jeisten joango da poliki-poliki. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 9-4-303-303 telefono zenbakean. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, asigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzen zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik, modu naturalenean. Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.